laborariek kaleetara. Uakak eta atakak azaldu dute solariak beste 19 proiektu fotovoltaiko gauzatzeko baimena eskatu duela. Beste 1.100 hektare gehiago okupatu nahi ditu. Gure lan tresna nagusia presio jasanezina eginez. Ulertezina da nola administrazioak enpresa horiei gure lurralde plangintza egitea eta ez egiten uzten dien. Ardogintzari dagokionez ez dagoela etorkizun eta proiektu estrukturalek salatu dute. Esan dute, erakundek sektoreari etorkizun duina bermatu beharrean diru publikoa banatu eta eraikinak oparitzen dituztela prestakuntza pribatu eta elitista baterako. Erantzunak eskatu dizkiote administrazio publikoari eta dermatosin udolarko kutsakorraren aurkako txertoak. Hain zuzen, aipatzen dituzte besteak beste, biziraupena, etorkizuna, proiektu estrukturalak, dermatosiaren txertoa bera, eta, aldarrikapenak asko ez dira aldatu esaten genuen moduan denboran, baina galdetzeko ere bada, administrazio publikoa nun dago azken aldian, Amaia Barredo sailburu ez dugu asko ikusi, Martxelo. Bai, behar bada aldaketa nabarmenena izan da Europako Parlamentuak horren Mercosurreko akordioarekin ez dela bat etorri eta epaitegietara eramango dutela akordio bera. Ez niuset hori nabarmentzekoa dela eta niuset aldaketa importantea izan daitekela komentatu duzun azken bi astei begira, ez? Baina azkenean uste beti ere nekazaritza eta abeltzaintzari dagokionean uste beti ere komentatu den dugula, azkenean buru jabetza alimentarioa beharrezkoa dela herri bat garatu alizateko, herri bat libre izateko, eta hori guztia zalantzan jartzen da. Ez bakarrikan Mercosurreko akordioarekin, baizik eta gure gainean dugun ereduaren gatik ere, ez? Aipatu dute hori, ez, planta fotovoltaikoak toki batetik eta bestetik egiten ari direla, eta azkenean horrelako proiektuek lur emankorrak galtzea ekartzen dute, ez, aspalditikan ari dira nekazariak eta abeltzainak mobilizazioekin, beraien kexekin, beraien aldarrikapenekin, eta behin eta berriz esaten duten elementu bat da lurra bereganatzeko, lurra izateko aukera geroz eta urriagoak direla nekazari eta abeltzain berrientzako. Eta azkenean horrek ere eragiten dula hori ez, belaunaldi berriek jarduera honetara erakartzeko gabeziarekin edo erakartzeko arazoekin, ez? Eta azken finean, niuzet horretan gabiltzala, azkenean lurrak salatzen dutenez, fondo buitreak ere lurrak eskuratzen ari dira, etxe bizitzak eskuratzen dituzten moduan, eta azkenean, interes ekonomiko handien mesedetan ezarritako eredu batek, nekazari familiarrak, abeltzain familiarrak, kanporatzen ditu eredu horretatik, eta azken finean niuzet ere kontsumitzaileak edo herritarrok bertako produktuak, kalitatezko produktuak, produktu jasangarriak izateko aukera ere hori kentzen ari digute. Alaia, zuk atzo nabaritu zenun laborarien protesta? Egia esateko ez nuen nabaritu, ez nintzelako pasa Gasteizko parte horretatik, baina gogoan dute duela pare bat urte bai nabaria izan zela, eta imaginatzen dut atzo ere bai izan zela nabaria, eta beharrezkoa da beraientzat nabaria izatea hain zuzen, ikusi dugunez eta orain entzun dugunez, bere aldarrikapenetan gabeziak sektore horretan, laborarien sektorean, toki askotatik datoztelako, ez? Aipatu dute, Arabaren kasuan, Arabako Errioxaren ardogintza sektoreak daukan gabezia handietako bat dela, jarraikortasuna ez dagoela bermatuta, eta belaunaldi berriek sektorea bereganatzeko eta sektoreari jarraikortasuna emateko neurriak ez direla hartzen, gero ere bai, bereziki Araban eragina daukaten energia berriztagarrien makroproiektu horiek, eta ez hainbeste makroproiektuak direla, baizik eta astero ez astero, baina igual hilabetero pare bat proiektu gehiago iragartzen direla, eta
badaude horre desadostasun asko, baina asko aurrera ateratzen ari dira, eta hau, laborariei eragiten die, baita, herrian bizi garen hori, ez? Baina bereziki laborariei eragiten diela. Bizkaiko laborariak Bilbora jaitsiko dira Mercosurren eta Europar Batasunaren arteko akordioa salatzeko, goizeko lehen orduetatik Markina, Mungia eta Karrantzatik 3 traktore zutabe abiatu dira. Ene Bizkaia eta Enba Bizkaia sindikatuek deituta 70 bat traktore bilduko dira San Mamesen, Arriaga plazara elkarrekin sartzeko. Sindikatuek uste dute Europar Batasunak Mercosur behin-behineko akordioaren aplikazioa aberrazio demokratikoa dela, eta Euskal Alderdiei dei egin diete inolaz ere hori onartzeko. Mobilizazioen jarraipena egiten, Mungian da, Egoi Belategi lankide, egunon? Egunon entzuleok, Mungian gaude bai, esan bezala, motorrak berotzen ditugulako N eta Enbak deituta nekazari eta abeltzainen traktoreak, baina Bilbora jan aurretik, Europako Batasunak eta Mercosurrek sinatutako akordioak lehen sektoreari tokiko eta jasangarriari zer nolako eragina egingo dion aztertuko dugu, jada etxe honetan ongi ezagutzen dugu lagun batekin, Markel Entzuntzarekin. Herrigoiti dagoen Bizkaigane kooperatibako kidea da bera, baita N sindikatuko kidea. Markel, beti bezala, mila esker eta ongi etorri. Bai, eskerrik asko zueri. Lehenik eta behin, Markel, esan dugu, gure entzulek jada ezagutzen zaituztela, baina mesez, azalgozu apur bat zuri buruz, baina batez ere Bizkaiganen egiten duzuen lanari buruz. Bai, Bizkaigane da Herrigoitin sortu zen elkarte bat, orain dela ja 43 urte. 3 ardatz nagusi dituena, bat da lurraren zaintza, beste bat da animalien ongizatea, eta 3. da lanabes horiekin lan egiten dugunon, lan baldintza ahalik eta duinenak mantentzea. Era estentxiboan egiten dugu lan, ekologikoan, eta eraldatze guztia guk egiten dugu, eta dena salmenta zuzenean oinarritzen dugu. Beraz, esan daiteke, hain zuzen akordionek, Mercosur eta Europako Batasunaren artekoa, zu egingo dizuela kalte gehien. Bai, hemen argi dago akordio hau azkenean agroindustria handiaren mesedeko akordio bat dela, bai Latinoamerikan eta bai Europako nekazari txiki eta ertainei kaltetuko diguna. Azkenean, argi dagoena da esportazioak eta importazioak eta egingo dituzten enpresa handiak izango direnak, ahalmena dutenak hori egiteko, eta gu txikiak orain arte egin dugun bezala joan beharko garela burrukan, jendartea kontzientziatzen, eta jendarteari esan behar dioguna da azkenean hau ere haien kontrako akordio bat dela, elikadura osasuntsuaren eskubidearen kontrako akordio bat da. Ikusten duguna da, han ekoizten dituzten lehen gaiak ez dituztela betetzen, hemen bete behar dituzten neurriak. Ikusten duguna da, Europan ekoizten diren herbizida eta pestizidak eta hormonak hemen debekatuta daudenak han saltzen dituztela, eta gero han produktu horiek erabilita, produktu horiek ona ekarriko dituzte, eta azkenean jendearen osasunaren kontrako akordio bat ere bada, eta orduan bilatzen duguna da, jendea kontzientziatzea. Azkenean, guk bai uste dugu igual proiektu txiki agroekologikoak gure bezalakoak, badaukagula bezero bat kontzientzia nahiko handia duena eta jarraituko duena gure produktuak erosten, baina azkenean gertatuko dena da hemen langile klaseak edo botere ekonomiko gitxien duenak izango da produktu horiek erosiko dituenak merkeak direlako, eta dirua daukanak erosiko du, haragi ona dirua daukalako, eta ez daukanak aurreztuko du dirua produktu osasunerako kaltegarria diren produktu horiek erosita. Azken finean, ari garelako, eta toki guztietan baldintzak, ari dira aipatzen, zuke aipatu duzu, Hego Amerikan dauden bete beharrak ez direla inondik inora hemen dauden berdinak, baina kaso Oarkabean pasatzen ari dena batez ere hori da. Elikadura burujabetasuna dagoela jokoan, horretan kontsumitzaileok dugu ardura handia. Markel, dagoeneko bizpa 3 urte daramazkigu zuen egoera larriaren berri ematen, zakit hitza abandonatuta den, baina sentitzen duzuen nolabait azalekoa dela herritarron artean jasotzen duzuen babes hori, nolabait traktoreak kalera ateratzen dituzunen txaloak, hitz politika kaso batek pare bat astez bere kontsumo ohiturak aldatzen ditu, baina ez dakit, ustezu kontsumitzaileen artean hori sentsibilizazioa gehiago behar duela? Bai, nik uste dut, azken urtetan, ari garela ikusten gitxinaka kontsumo ohiturak aldatzen saiatzen garela,
baina egia da gizartearen zati handi batek ez daukala kontzientzia hori, eta orduan nik uste dut bai guri ekoizleei tokatzen zaigula kontzientzia hori zabaltzea, baina uste dut ere bai administrazioetatik azkenean hitz potoloak erabiltzen dituzte jendartearen aurrean, baina gero ez dago horrelako politika praktikorik jendeak erosketa hori egin ahal izan dezan, edo guk produktu horiek saltzekotan lehio askoz ere handiago bat edukitzeko jendartearen gana heltzeko. Neba ez du baita, Markel, hitz egin dezakegu, jasaten ari garen ondorio ez, ze dagoeneko, akordio hori indarrean sartu horretik ere, adibidez, mehatxu bat genuen, Euskal Herrian ekoitzetako haragiarekiko, Gipuzkoan egoera zinez larria da, ikusten ari gara nola haragitako behiak gero eta gutxiago diren, txekorrak kanpora bidaltzen ditugu aztera. Zer nolako eragina izan dezake hemendik gutxira gure merkatua Hego Amerikatik heldutako produktuekin josit egotea? Batez ere, orain badago ez da esaten dutena errelebo generazionalari buruz eta gazteak eta behar direla, baina azkenean horrelako politikek ekartzen dutena da baserritar gerota gutxiago egotea, gerota zailagoa izatea baserritik bizitzea, eta azkenean Euskal Herrian ikusten dugu, ez da, ekoizten dugu, kontsumitzen dugunaren ehuneko oso gutxi, ez dakit 10 ere iristen den, orduan izatez merkatua badago, bertako produktuen aldeko politika handi bat egin eskero, merkatua badago jende gaztea sektorean sartzeko eta ekoizteko eta haien ekoizpenak gizartean saltzeko. Eta orduan, baina hori argi ikusten dena da, horrelako zailtasunekin, azkenean baserritarrak desagertzen joango gara, eta gazteak ez dira sartuko, ia zinezkoa izango zaie baserritik bizitzea. Eredu ez hitz egiten hasiko gara amaitzen, ze badirudi, hainbaten artean, interesak direla nolabait, Europako nekazariak Hego Amerikakoen kontra jartzea, baina akaso zuk lehentxeago esan diazu baita ere elkartzaren aurretik, ez dela inbeste toki batekoak ala bestekoak, baizik eta zein eredu jarraitze duten, alegia, nekazari txiki eta ertain edo industrialak. Bai, hau azkenean beti bezala da txikiak handien kontrako burruka bat izan behar da. Azkenean, hemenko nekazari txiki ertainak edo Latinoamerikako nekazari txiki ertainak maila berean gaude. Eta agroindustria handiak, hemekoak eta hangoak beste maila batean daude. Orduan burruka ez da gu haien kontra. Burruka da beti gora eman behar den burruka bat, gu garela txikiak eta ertainak, agroindustria handiaren kontrako burruka bat izan behar da bai. Eta azken galdera iritzi azkar bat eskatzeko, Markel, Mercosurekiko akordio ez ezik, orain Indiarekin beste bat sinatu dute. Eta kasuetan diote, onuragarria izango dela nekazaritzarentzat. Bai, hau ja da nire iritzi pertsonal bat, nik uste dut azken urteetan, batez ere Estatu Batuak ekartu duen deribarekin Europa txiki sentitu dela, eta horregaitik hasi dela orain merkataritza libreko akordio hauek sinatzen, ezta? Azkenean Latinoamerikarekin, 97tik edo seguren negoziaketak egiten Mercosur martxan jartzeko, eta orain txiki sentitu direnean eta mundu ekonomiko globalizatu honetan, ezerezean geratzen ikusi dute haien burua, eta hasi dira akordioak bilatzen edozein lekutan. Eta azkenean argi dagoena da, etorkizun bat nahi badugu, eta elikadura burujabetza bat oinarri hartu behar badugu, akordio hauek ez doazela gure gizartearen mesedetan. Eta aldatu beharko lituzke politika globalizatuak alde batera utzi eta politika territorialak bertan sustatu eta hemen alik eta elikagai gehien sortzea. Gero horrelako dependentziak azkenean, eta ikusi dugu COVID egon denean edo Ukrainiako gerra egon denean, batean supermerkatura joango zara eta ez duzu ezer aurkituko, zedena kanpotik etorriko da. Edo zerbait txarto doanean eta zerretzen badira eta iturria sarratzen badizute, gero ez duzu eukiko ezer jateko, ez duzu eukiko ezer egiteko, eta ez baduzu bertako elikadura bat babesten eta ekoizten, egunen batean jateko gabe geratuko gara.
Analisi honekin amaituko dugu, Markel entzuntzak jada aurki junbarko duelako trakturarekin Bilbora. Markel, mila esker, eta gero arte. Bai, eskerrik asko, gero arte. Diagongo era gaurko mobilizazioen nondik norakoetaz, 2 minutu gelditzen zaizkigu, goizeko 9 izan daitezen, baina hartuko dugu tarte bat azken galdera bat egiteko, ze zalantzan dena da, esaterako, Markel entzuntzak nabarmentzen zuen bezala, erreleboa bera, eta akaso kontraesankortasun handi bat bada, Europar Batasuneko politika gintzan, ze aldi berean Europar Batasuna Mercosur akordioa sustatu da eta honen alde bozkatu da, baina Europar Batasuneko aurrekontuetan partidarik nagusienetako bat ere hartzen du politika, nekazal politika bateratuek, eta ez dakit, ze zentzu izan dezake maila txikian ere, ze zentzu izan dezaken diru laguntzak ematea hemen bertako laborariari, baldin eta ostera Europan babestu baldin bada Europar Batasuna Mercosur akordioa, Alaia? Bai, hor kontraesan bat dago, ez? Azkenean, Mercosur bezalako akordio hauek, Markelek aipatu du, ez? Eta gainera azpimarratu du, ez direla hemengo laborarien mesederako pentsatzen, eta ez diotela onurarik ekarriko. Beraz, bai, kontraesankorra da, alde batetik, belaunaldi berriak sektorian sartzeko erraztasunak ematea, baina aldi berean horrelako akordio bat onartzea. Gainera, nik uste dut akordioak eragin handiago izango duela horretan, beraz, eragina azken finean negatiboa izango da, ez? Hemengo bertako sektorearentzat. Martxelo. Bai, azken finean, nekazaritza eta abeltzaintza ez dira bakarrikan jarduera ekonomiko bat, ez? Badaukate beste implikazio batzuk, lurraldearen mantentzean edo despopulazioaren kontra aritzeko, ez? Zentzu horretan, bai, kontraesankorra izan daiteke alde batetikan nekazaritza babestea pakaren bidez eta bestaletikan akordio neoliberalak onartzea bere aurka, ez? Baina azkenean ustete horretan ere, geopolitika bultzatuta edo Europa Batasunak lehenetsi du beste elementu batzuk eta nekazaritza eta abeltzaintza bigarren maila batean jarri ditu, ez? Eta honek ondorio larriak izango ditu hemendikan epe ertainera, Markelek ere komentatu du, ez? Azken finean ezin izango dugu behar bada, janaririk topatu edo kalitatezko janaririk topatu gure inguruan, ez? Azken finean nekazaritza eta abeltzaintza gure artean desagertzen balin bada, behar dutak izango gara, beste herrialde batzutatik janari hori ekartzera eta gehienetan garestiagoa izango da azkenean, eta honekin batera ere kalitate eskasekoak eta behar bada ere osasunarentzat kaltegarria. Goizeko 9 eta dagoeneko esango dugu, oroitaraziko dugu Gazako Rafairiko pasabidea zabaldu bai, baina laguntzaren sarrera debekatu duela Israelek, Egiptorekiko muga horretan kontrol militar handia ezarri dute sionistek, eta horrek garbiketa etniko ere sustatuko du. Salva Badio, egunon. Egunon Pelle eta egunon entzuleok, Palestinako autoritateko iturriek Rafako pasabidearen zabalkundea hitz egin dute. Merkantziak debekatu dira, soilik pertsonak pasalko dute aurrerantzean. Hamasek bahitutako azken israeldarren gorpua entregatu du eta trukean pasabide hori zabalik behar zuen. Gainera nazioarteko justizia auzitegiak ebatzi zuen 2024an Rafako pasabidea guztiz egon behar zela zabalik, oinarrezko zerbitzuak eta laguntza humanitarioa bermatzeko. Suetenaren aurrerapen gisa saldu nahi du Israelek, baina egiazki Gazako herritarrak itotzeko eta genozidioan aurrera egiteko erramintak jarriko ditu martxan. Teknologia handiko muga pasabidea iragarri du Israelek eta kutxinaka bertatik palestinarrak bidaltzeko politikak jarriko dira martxan. Eta egunaren nondik norakoak ezagutzeko ere gurean da, Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon Pelle, egunon
Tokiko politikatik hasiko gara gaurko aurre ikuspenetan. Getxon osoko bilkura dute ostegun honetan EAJko izen berriek kargua hartzeko. Donostian berriz behin betiko onespena jaso dezake hiri ordenazio plan orokorrak hotel eta apartamentu turistiko berrien irekiera mugatzeko. Bestalde Begoña Alfaro Nafarroako etxebizitza kontseilariak alokairuaren prezioen bilakaeraren berri emango du 21 udalerri tentsiogune izendatu ostean. Eta Denis Itxaso etxebizitza sailburuak Hernani, Tolosa eta Lezoko alkateekin batera 3 udalerriotako tentsiogune izendapen ekitaldian parte hartuko du. EH Baik agerraldia egingo du hauteskundei buruz, iraungitako txertoen gaia ere jarraituko dugu, eta Euskal Herritik kanpoko politikan ere marlaskak adierazpenak emango ditu UB16 balizari buruz. Gizarte aipagaiak ere izango ditugu gaur, kolektibo sozialek elkarretaratzea deitu dute Bilbon, kale egoeran dauden pertsona migratzaile eta arrazializatuen arreta falta salatzeko hiriko gizarte larrialdien zentroaren partetik. Gainera, herrituren aurkezpen herritarra egingo du Bilbon gure eskuk. Ekonomia kontuetan, Ene eta Enbak traktora da egingo dute Bilbon, Europar Batasuna eta Mercosurren arteko akordioaren aurka, zuzenean kontatuko ditugu gainera mobilizazioiek irratitik bertatik bertara, eta arratsaldean Ene eta UAGN aterako dira Iruñean. Domiko Bizirik eta Urumeako mendiak Bizirik taldeek elkarretaratze bana egingo dute, Lintziringo eta Txillidalekuko Repsol gasolindegietan, eta pentsiodunek mobilizazioak egingo dituzte PPren egoitzen aurrean, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan pentsioen dekretuaren derogazioaren aurka. Kontu horietaz gain labek elkarretaratzea egingo du Donostian lan ikuskaritzaren parean, etxeko eta zaintza langileen prekarietatea salatzeko, eta ikastoletako langileek ere gizakatea egingo dute arratsaldean. Kulturan Albaola itsas kultur faktoriaren irekiera eta zuzeneko zaharberritze proiektu berria jarraituko ditugu, baita ere Iruñan aurkeztuko den Deirulegi a Pompelo los orígenes de una ciudad erakusketa ere hiriaren 2100. urteurren ospatzeko ekitaldietan azkena. Salman Rushdieek la penúltima hora eleberria aurkeztuko du bestalde, eta amaitzeko Herenegun albistegietan aurreratu genizuen kontu bat, Bernardo Atxagak eta Javier Muguruzak Nafarroako ikastolen elkartearen nie saria jasoko dutela, arraroa noski abestiagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Peli. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Orain bai, jarraitu beharra dugu ere. Eguraldiaren berri jaso aurretik, jakine dugu errepidetan baote den oztoporik, Zaloa? Bera adibili, bera inguruan entzuleok NA130 errepidean itxita dagoelako Frantziara bidean, obrak direla eta bestalde adibili ere Bilbo eta Gasteiz inguruetan gaur trafiko eraginak izango direlako traktoren elkarretaratzeengatik. Seguraldiaren nondik norakoak ere jasoko ditugu. Iker Ibarluzea. Ez, gaur ez dago Iker. Gaur Ikerrek piperra egin du. Zaloa, zein da eguraldia? Eguraldi Petra xamarra izango dugu gaurkoan, goizean barnealdetik barrena fronte bat sartuko da, eta lurralde osoan, baina bereziki hegoaldean euri pixka bat utziko du, eguerditik aurrera pixkanaka atertzeko joera hartuko du, baina geixeago kostatuko zaio ipar mendebaldean. Azken orduetan litekena da mendebaldetik barrena berriro ere euritara jotzea. Hego mendebaldeko haizeak zakar jotzen jarraituko du, eta temperaturek nabarmen egingo dute gora, bereziki ipar parean. Gaurkoa, ostieguna ere esaten dute. Temperaturak hiriburuetan une honetan, freskoak dira, hotzak dira, Gasteizen 4 gradu dauzkagu, Iruñan 5 gradu, 8 gradu Maulen, 9 gradu Donibane Garazin, 10 gradu Baionan, 11 Bilbon eta 12 Donostian. Informazioaren aria. Arriaga Antzokian, Euskal Antzerkigintzaren estreinaldi berria. Tartean teatroaren Kandira. Patxo Telleriak idatzitako tragikomediak Miren Gaztañaga, Nerea Mazo eta Mikel Martínez ditu protagonista. Estreinaldia otsailaren 3 eta 4 Arriaga Antzokian. Ez galdu aukera. Sarrerak salgai Antzokiko lehiatilan, zein webgunean. Euskal Herriko antzokietara kaka dator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
Informazioaren aria. Goizeko 9:08 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, Martxelo Diaz eta Alaia Sierrarekin. Laguntza apur bat eskatu beharra dizuet, gaur apur bat nasianago, azten zaitik herribarluzea ez daukagula, eta beira, anzturaz hitz egin dezakegu, ze 9:00 nabarmendu dugu, Gazako Rafairiko pasabidea zabaldu bai, baina laguntzaren sarrera debekatu duela Israelek Egiptorekiko muga horretan kontrol militar handia ezarriko dute sionistek, eta horrek garbiketa etnikoa azkartuko du. Bueno, sarraski hau, genozidio hau, orain, azken hilabete hauetan, presentzia gure elkarrizketetan eta gaurkotasunean apur bat edo desenteki agian ikusita zer nolako une batean ere zer nolako lehentasuna eman zitzaion honi, orain apaldu eginda. Martxelo. Bai, beste behin ere ikusten dugu Israelek ez ditula sinatzen dituen edo akordioak betetzen, ez? Eta, Rafan laguntza humanitarioa dagoeneko bertan egon beharko zan, alte palestinarrek bere aldea bete dute, baina Israelek beste behin berea ez du betetzen, ez? Eta ni uste hori ere, behin eta berriz ematen den elementu bat dela, eta hori ezin dugula astu. Eta gero komentatu duzunarekin erabat ados, egun nazioarteko komunikabideak eta baita gu ere. Azken finean, agenda mundu politikako agenda horrelako gauzak ditu, eta egia da Palestinari begira ere ez gaudela hainbeste, edo behintzat ez zaigu heltzen hainbesteko informazioa duela hilabete batzuk ere geneukanarekin alderatuta, ez? Kaleko mobilizazioa ere behar bada ere, bere indarrak ere galdu ditu, ez? Eta nahiz eta oraindik ematen ari diren, ez daukate behar bada lehen zaukaten oihartzuna, ez? Eta bertan dagoen egoera, ni uste oraindik larria izaten jarraitzen duela, edo larria izateari inoiz ez dio utzi, ez? Eta Gazan genozidioarekin jarraitzen dugu, badira milaka lagun orain ugaldeak ere pairatzen dituztenak, eta hildakoak ematen dira, bombardaketak eta erasoak segitzen dute, naiz eta balizko sueten hori sinatuta egon, eta bitartean ere, Zisjordanian ere garbiketa etnikoak aurrera segitzen du, eta naiz eta oihartzunik ez izan, behin eta berriz heltzen dira informazioak, kolonoek herri palestinar bat erasotu dutela, edo beduinoen kanpaleku bat suntsitu dutela, ez? Eta zoritxarrez azkenean ere egia da, politika gintzak edo informazioak ere bali ditula horrelako ajeak edo horrelako elementu negatiboak, eta ikusten dugu zoritxarrez, Donald Trumpek asmoa balin bazuen hor zegoen kontestazio soziala eta mobilizazioak eta salaketak hori isilaraztea, ni uste enondi batean lortu duela, eta komunikabideetan adibidez, Palestinak duela hainbat hilabete zuen presentzia nabarmen jaitsi dela. Alaia? Bai, hori da, ikusi da, duela hilabete batzutik ona, joera hori aldatu dela, ez? Eta edabidetan zein, sare sozialetan edo beste medio batzuetan ez dagoela hain erdigunean gai hau, ez? Eta horrek erakusten du, edabidek eta sare sozialek daukaten garrantzia horrelako gaietan, eta giza eskubideen aldeko aldarrikapenean, ez? Azkenean, Gazan eta Palestinan gertatzen ari dena, eta gertatu izan denaz, informatzeak, oinarri bat sortzen du, gero, horren aurkako aldarrikapenei bide emateko, ez? Azkenean informazioa da oinarri ona, eta kontatu behar da gertatzen dena, eta egon behar da informazio agendaren erdigunean, gizartean eta jendartean garrantzi hori izan dezan, eta horri esker aldarrikapena indartzeko. Davosen sortu zuen, Trumpek Board of Peace delako hori, Martxelo, zuri ze impresiora egin zizun honek?
Bueno, pixkat ere zan, aldez aurretikan iragarrita zegona, ez? Elon Muskekin eta inteligentzia artifiziala erabiliz, duela hilabete batzuk plazaratu zituzten bideo horiek, berriro ere, ofizialki edo Davos bezalako foro batean aurkeztu zituzten, ez? Eta, hori kezkagarria da, ze, ikusten ari gara, Donald Trumpek edo Estatu Batuek eta Israelekin batera badaukatela, Gazan genozidioa eta garbiketa etniko bat burutzeko plan bat, eta plan hori, arazorik gabe horrelako foroetan azaltzen dute, eta egia esan horren aurrean erantzun gutxi ikusi da, ez? Egia da ere Davoseko foroa behar bada Pradales bertan egonda ere pixkateren ustez nabarmen zuritu dela gure artean ere azken aldian, baina Davoseko foroa definitzeko ni uste oligarkia eta kapitalismoaren alderik ilunena Suitzan elkartzen den foro badala, ez? Eta horren aurrean lehen ere mobilizazio ugari egoten ziren Davosen edo Davoseko inguru horretan Suitzan, eta aurten ere badirudi gutxiago izan direla, behintzat ez dute oihartzunik handirik izan, eta esan bezala behintzat gure artean, eta ni uste ere modu orokorrean Davos bezalako foro bat erabat zuritu da, eta badirudi bertan hein handi batean, bertan erabakitzen den, azken finean ere, oligarkek eta imperialistek erabakitzen duten gure egan eragina dauka, baina orain badirudi hori foro demokratikoren bat edo alako zeozer bihurtu dela, eta bertan erabakitzen dena modu akritiko batean ere iristen ari garela. Araia? Bai, niri kuriosa iruditzen zait, Trumpek bakearen aldeko neurriak hartzen dituela, hori berak nabarmentzea, eta gero aldi berean, Estatu Batuetan bizi den egoera ikustea, ez? Hori, kontraesan ari ginen lehen, hori beste kontraesan bat iruditzen zait, ze azkenean, bakearen aldeko neurri horiek hartzeaz, hori nabarmentzea, eta gero aldi berean, Estatu Batuetan, polizia militar horrekin gertatzen ari dena, jendea hiltzen ari direla kalean ikustea, hori ez da bakearen aldeko zerbait, ez? Azkenean hori guztiz kontrakoa da, eta baita ere, Trumpen neurri bat da, osea, kontraesan ikusten dut hor. Izeko 9:06 errotik aldatuko dugu aipagaia ondorengo minutetan, abian delako txotx denboraldia, eta Hernaniko udalak hainbat neurri zehaztu ditu honen kudeak eta errazteko. Hauen berri izateko gurean da Xabier Lertxundi, Hernaniko alkatea, egunon. Kaixo, egunon. Hasi da denboraldia, nolako balantzea egiten duzu orain artekoaz? Balantze bat egiteko oso goiz da, ez? Hasiera ofiziala pare bat aste edo hasi izan. Egia da, bai Astigarragan eta bai Hernanin, Usurbien ere bai, hasi orduko mugimendu pixka notatzen da, ez? Asteburutan nabaritzen dugu, kanpotik datorren jendea lehenengo asteburutetik edo hasten dela, baina oraindik ere pixkanako bisitak dira, eta oraindik ere, nabaritu arren, nahiko normaltasunez bizitzen ditugu. Hor, neurri berriak iragarri ziren urte hasieran, jakin nahi ditugu, hauek zeintzuk diren, eta hasteko aipatu genitzake autobusen baitako neurriak, aparkaleko erreserbatu egin beharko da. Zertan oinarritzen da neurri hau? Bai, hau izan da, ez? Oihartzun gehien izan du neurritako bat, baina hau ez da neurri isolatu bat, ez? Hernaniko udaletik eta Sagardo maitik txotxaren inguruko lanketa integral bat abiatu genuen orain dela 2 urte. Hor nolabait ere lanketa integral horrek badu helburutzat Sagardoaren inguruko kultura eredu propio bat sortza guk Hernanin, eragile guztien artean, izan udala, zen sagardogile, ostalari eta bizilagunen artean, eta hor lan hildo desberdinak definitu genitun, ez? Ikusita diagnostiko bat egin ondoren. Eta hoietako lanildo batean sartzen den ekintzetako bat da, orain martxan jarri deguna, ez? Autobusen erreserba egin behar izatea. Honek ze helburu dauka, batetik aurretik informazioa ukitza, ez? Orain arte guk eguna iritsi arte eta jendea iritsi arte ez genuen jakiten zenbat autobus izango genitun Hernanin, ez? Iazko denboraldi osoa kontutan hartuta 400 gora autobus izan zean, ez? Iritsi gea
Azken urteetan egia olako piko alturik ez degula izan, baina iritsi izan hemen 80tik gora autobus izatera. Iaz 60tik gora bai izan genuen astebururen batian, ez? Horri gehitu bartzaizkio, bai autobus publikoan etortzen dianak eta tren bidez etortzen dianak ere ez. Orduan honek aurretik prebizio bat egiteko aukera ematen digu, ez? Datuak eukitzekoa, ez? Jendea nundik datorren, ze asmo dauzkan, Hernanin bazkaltzote dun, edo beste herritako sagarrota egite ote dun. Hori batetik, eta bestetik eguneroko bizitzarekin orekan jartzarena, ez? Erreserbatu behar izatea eta autobus hauek jendea jaso eta utzi herri ondoan dagoen poligonan egin beharrak nolabait ere ohiko garraio publikoari kalterik ez dio eragingo, ez? Normaltasunez jardun ahal izango du, kanpotik datozen autobus hauek geltokietan eta lekuak kendu gabe. Bueno, horre askotan ikusten dira, ohiko garraioko autobusak, lurralde buseko autobusak, nahiko beteak daudela, edo geltokietan hilara luzeak izaten dirala, honen baitako neurri propiorik ere hartu duzu, edo Foru Aldundiarekin hitz egin duzu honi buruz? Bai, eta ez da urten neurri berria, hau aurretik datozen neurriak badia, Foru Aldundiak Donostitik Hernani aldera datozen autobusak ordutegi batzutan edo pare bat ordutan edo indartzen ditu, eta guk ere Hernani kaskotik edo Hernani erdigunetik sagardotegietara juteko autobusa errefortzatzen dugu, ez? Orduan, zerbitzu publikoa indartzen da, jendeak ahalik eta gutxien kotxeak hartzeko, azken batean helburua hori litzateke, ez? Garraio pribatu ahalik eta gutxien erabiltzea. Eta hain zuzen, baduzue daturik, orain artean erreserba sistema, zenbat autobus etorri da azken aldian? Esan dezakeguna pasadan asteburuan 7 autobusek erreserba egin zutela eta 7 autobus etorri ziala. Momentuz ez dakit esaten datorren larunbaterako etzirako zenbatek egin duten reserva, baina jada 250 inguru, demoraldi osorako 250 inguru reserva eginak daude. Ez ikusten dugu egunetik egunea eta astetik astera, norberaren planaren eguna gerturatzen aidan enian, erreserbak ere gehitzen dijoaztela. Dena normaltasunez dijoa, udalaren webunearen bitartez egiten da erreserba aplikazio baten bitartez, eta dena ondo funtzionatzen ari da. Esan, hau dena landu genula ere garraio autobus konpainien elkartearekin ere, eta gunea, industrialde hori, ondo herritik gertuen dagon industrialde guneko horren antolaketa ere beraiekin batera landu genula. Nola hartu dute? Autobus konpainiak aukera izan duzue beraiekin hitz egiteko neurri honi buruz? Ondo hartu dute. Izan da neurri bat eragile guztik ondo hartu dutena. Guk udaletik ordenantza martxan jarri aurretik, esan bezala, sagar eta sagardomaia osatzen dagoen eragile desberdinekin kontrastatu eta denen adostasunarekin hartutako erabakia da. Aurretik ez genuen hartu, lanketa egin eta denek begionez ikusi zutenean hartutako erabakia da. Eta gero autobus konpainien elkartearekin eta landu dugu egita. Beraiek eskertu ere egin dute, ez? Beraiek esaten zuten lehen erregulatua etzegon hortan nahiko kaotikoa izaten zala autobusen joan etorria, nola aparkatu eta hori, eta honek asko lagunduko diela. Eta autobusak ze modutan antolatu, beraiekin egin dugu, beraiek autobusak ekarrita, probak eginda, eta modu horretan, ez? Gero, bestalde, badago ere, txotxaren esperientzia bultzatzen duen enpresa edo operadore bat, ez? Hego Euskal Herriko hiriburu desberdinetatik autobusak antolatzen dituna, eta hauekin ere landu genuen, eta hauekin ere harremanetan egon geha, eta hauek ere begionez ikusten duten neurria izan da. Eta zer esanik ez, bai sektoreak eta bai bizilagunek ere. Aipatu nahi dugu ere, beste neurria, horre kalean pixa egitatik isunak altuak izatea da neurritako bat, eta zehazki unean ordaintzen diren isunak 60 eurotik 100 eurora igo dira. Asteburura zenbat isun jartzen dira gutxi gora bera pixagatikan? 10 izaten dira, eta denboraldi osoan 100 gora izan daitezke, orain datu zehatza jakin gabe, ez? Eta ez dira jartzen, ez gairistera jartzen egiten dian guztiak, ez? Zaila izaten dalako eta etengabe izaten dalako askotan. Hemen esan behar dana, milaka pertsona dira Hernanira etortzen dianak,
inundik inoa ezin da esan gehiengoak olako jarrera ditunik, ez da gutxio ere, gehiengoak jarrera egokia gehiengoak gozatzen du, baina asko da, jende asko da, komunak egon arren tabernetan, gehi kalean ere guk komun publikoa jartzen ditugula, kalean pixa egiten aritzen dana, ez? Eta hor, garbi daukagu horren kontra egin behar degula, zen hor bai ikusten da herriarekiko inolako errespeturik ez dagoela, ez herriarekiko eta ez herritarrerekiko, ez? Isuna 200 eurokoa da, eta orain arte izan duen obariarekin azkar ordainduz gero 60 hortan gelditzen zen, eta hau ere hau batez eta denek ondo ikusi den neurri bazan, azkar ordaintze hortan obariari gutxitza, eta 100 eurora igotza. Espero duguna jarri beharrik ez izatea, eta egunen bat iristea honen inguruko isunen bat, edo isuni jarri beharrez izatea, baina zoritxarrez badakigu jarri behar izango direla. Eta jakin dugu ere, hor noski, pixa egitearen hori ere badela, festa eredu baten ondorio, jende asko, desmadre puntu bat, batzuetan ere txarangak izaten dira Hernanitikan, eta bestelako, ez dakit, hausnartu duzu Hernanik jaso beharko luken edo izan beharko luken giro horri buruz? Bai, eta hori da lehen aipatzen nuen lanketa integral hontan egin deguna, ez? Eta hori da helburua, ez? Guazen, sagar eta sagardoaren inguruko kultura eredu propio bat lantzera, ez? Hildo desberdinak aipatu ditut, eta hildo hietako bada oreka bilatzarena, ez? Bisitarien gozatzearen eta bertan bizigean gozatzearen eta bizitzeko lasai bizitzaren arteko oreka, ez? Hemen aipatu behar da guk diagnostiko batetik abiatu ginean, eta diagnostiko horrek adierazten zigun Hernaniko jendea larun bat arratsaldetan, bazkaltzetik mundu guztia iristen danean honea bisitariak, kanporatua sentitzen zala, ez? Eta, hori herri batentzat ez da positiboa, ez? Herritarra kanporatua sentitzea, ez? Orduan, hor, beste lanketa estrategiko bat dana da, herritarrek ere plaza hartzea momentu horietan, eta bisitariei erakustea zer dan herriaz. Orduan, azken 2 urtetan ere egin izan dugu programazio berezi bat txotx garaiko larun batetan, herritarrak kalera ateratzeko eta bide batez bisitariek ere eskaintza hortaz ere gozatu alitzateko. Eta horrek ere, lehen aipatzen duen parranda ereduan ere eragin bat eduki dezake, ez? Nolabait ere, zu herri batera iristen balin bazea eta bertako usadioa, koitura, kultura ezagutzen balin badezu, herriarekiko beste irudi batekin geldituko zea, ez? Eta pixkat gure lanketa integral hau eragile guztiekin batea hildo hortatik dijoa. Akaso arazoa izan daitekena da, bisitari hori Hernanira behin joaten da, eta berak egin nahiko du parranda bat apur bat zoroagoa, baina Hernaniko bizilagunak behin hori astebururo jasotzen du, baina egiari zor ere guztioi gustatzen, guztioi edo askori gustatzen zaigu noizbehinka parrandaren bat edo botatzea. Zalantzari gabe, eta Hernaniko udaletik, eta Hernaniko eragiletik, eta baita kasko Hernaniko aldezarreko bizilagunen ordezkarien partetik ere, jendea animatu nahi dugu etortzera, eta gozatu dezala herriaz, guk ere gozatzen degulako, eta parranda beharrezkoa da, baina zer nolakoa, ez? Ondo pasatzeak ez du esan nahi besten ondo pasatzen eragin behar dezunik, edo besten ondo pasatze hori zorratu behar danik, ez? Parranda noski denoi gustatzen zaigu egitea, baina denak ere jakin behar dugu nola egin behar dugun, ez? Gure buruak zaindu eta kontrolatu behar ditugu, eta gure inguruan dauzkagunekiko ere ardura hartu behar dugu, eta esan, lekuz kanpoko zerbait egiten danean, hau ez da zure lekua, eta jarrera horiek ez ditugu onartuko, ez? Baina esan ez, eta azpimarratuz, jendea etorri dadila, ondo pasa dezala, eta guk ere beraiekin ondo pasako degula dena ondo juten balin bada. Azkenik ere ikusi nahi dugu, honen zentzu politikoa, zehazki, deigarria eta atentzioa deitu dezaken elementua ere bada, neurri hauek adosteko, ezoiko udalbatza bat ere izan zela, alderdien artean, sagardo giroak, azaltzen eta aipatzen genbiltzan testinguru honek, nolako erreakzioak eragiten ditu? Aipatzen unez, hartu ditu neurri guztiak lanketa integral hau erabateko adostasunez, arlo politikoan gehi sagar eta sagardo maila osatzen dugun eragileen artean. Eta egia da azken 2 urtetan edo gaudela tono hontan, ez?
egondia garaiak ikamika politikorako, argi dagona da, balio ez duna dana da, neurri simplistak proposatzea sekula bete ezingo dianak eta gauza irrealak planteatzea. Arduradun politikok ardura bat badaukagu, eta gauzak serioki lantzeko, eta momentu hortan gaude, eta Hernaniko udala osatzen dugun udal talde politiko guztiak hil hortan lanean gaude, eta esan bezala adostasun politiko osoarekin hartzen ari gea, martxan jartzen ari gean neurri hauek guztiak. Xehetasun guzti hauekin geldituko era, Xabier Lertxundi, Hernaniko alkatea, mila esker goizonetan gure galderak erantzutegatik. Eskerrik asko zuei tarte emateagatik, eta lehen esan bezala, animatu dadila mundu guztia sagardoaren mundua, sagardotegien mundua, eta gure herriaz gozatzera. Hori, eskerrik asko gonbidapenagatik, txotxe egitera joango era, hori seguru. Eta, deigarria deitu dezakena da, hor, sagardoaren maila deituriko ere badutela, baina bizilagunekiko, horra aipatzen genuen hori, gu behin joan gaitezke, beste bat bitan akaso, baina Hernaniko bizilaguna hor dago beti, Martxelo? Bai, pixkate alderatzen balin badugu, hirietako jaiekin edo San Fermina etortzen zaizkit burura, Aldezarrean bizi garenok, pairatzen dugu zer dan San Ferminetan hainbat eta hainbat lagun bertan parranda egitea, baina egia da astebetez dala 9 egunez, baina Hernanin hori luzatu egiten da hainbat hilabetetan, eta asteburu oro badaukate egoera hori, azken finean ustez, Hernani, Astigarraga eta Osurlentzako sagardoaren mundua importantea da, kulturalki eta baita ere ekonomikoki, hor jende asko horretaz hor lan egiten du, eta azken finean ere importantea da jarduera ekonomiko bezala. Azken finean, gauza asko elkarrekin jarri behar dira eta oreka bat lortu behar da askotan ere ez dana erresa, ni uste, zuk ere aipatu duzu, gu geldin bakoaz asteburu batean, parranda egitera, pixkat ere gure egunerakotasunetik haratago goaz, gure inguruan egiten ditugun gauzak behar bada egingo ditugu, ez dakit kalean kantatu eta hor dagoen bizi lagunarentzat, hori egunero edo astebururo hori pairatzea saia izango litzateke. Eta esaten dugu, eta zein ozentea den, baina bestean ari naizela besterik, ez? Ez da besterako, behin goz horlakoak egitera, baina arazoa da behin goz hori behin eta berriz errepikatzen danean, ez? Uste, interesanteak iruditzen zaizkit horrelako neurriak hartzea, behintzat hor arazo bat badagola ikustea eta behintzat konponbideak jartzen saiatzea. Autobusen adibidez, interesantea iruditzen zait, ikusi izan ditugu askotan, autobus pilaketak sagardoite egiterako bidean, eta hor ere jendea bizi da auzo horietan, eta bere egunerokotasunan eragin kaskarra dauka horrek, eta zentzu horretan esan bezala oreka baten bila ari dira, ni uste elementu asko ditula sagardogintzak herri horietan, ekonomikoak, kulturalak eta baita ere hori, bertako biztanleen deskantxurako edo bakean bizitzeko eskubidea, eta guzti hori uztartu behar da. Eta egia esan zaila iruditzen zait oreka perfekto bat lortzea, baintzat elementurik negatiboenak murriztea lortzen balin baduten, uste aurrera pauso importantea izango dela. Araia? Bai, nik uste dut kontu honetan gakoa, testuinguruen arteko desberdintasun hori dela, ez? Izan ere, parranda botatzen ari denarentzat, egun bateko kontu bat da, bera ondo pasatzeko joan da Hernanira edo sagardotegira, eta claro, geroan bizi direnetat egunerokotasuna izan daiteke, ez? Eta zentzu honetan, Xabier Lertxundik esan duenaren artean, deigarria iruditu zait, hori Hernaniko bizilagunek esan izan dutela, larun bat arratsaldetan herritik kanporatuta sentitzen direla, ez? Beraz, importantea da, oreka bat aurkitzea bi testuinguru horien artean, eta oreka bat baino, igual Hernaniko bizilagunen erosotasuna lehenestea, ez? Ondo dago, hori, bultzatzea sagardotegien kultura eta sagardotegiak bizitatzeko kultura hori, baina igual lehenetsi behar da
Hernaniko bertako jendearen erosotasuna eta bueno, herritik kanporatuta ez sentitzea, eta horretarako oso importanteak iruditzen zaizkite neurri hauek, eta nire ustez, gara izartu dira, ze hau egin zitekeen beranduago, eta bueno, duela urte batzuk hasi ziren honekin, eta nik uste dute, aldik eta lehenago hartu orduan eta eraginkorragoak izango dira, normalagoak izango direlako kanpotik etortzen direnentzat eta baita bertakoentzat ere bai. Bizako 9:30 pasa dira eta esan dugu, foku guztiak gaurko honetan Getxoko udalbatzan izango zirela, hasi berri da udalbatza, bat egingo dugu bertarekin. Bigarrena, informazio publikoko eta entzunaldiko izapidea irekitzea interesdunentzat. Lehenbiziko puntuan daude, hasi besterik ez da egin udalbatza, ikusi dugu, hasiala sekulako argazkilari mordoa zeudela udalbatzen aretoan, ez dut uste, beste egunen batean hainbeste jende eta hainbeste edabide izango zenik, orain hitz egingo dute, Andres Isasis musika eskolaren antolamendu eta funtzionamendu araudiaren hasierako onespenaz, gero aipatuko dituzte, bestelako antolakentza eta kontuak, eta ostera helduko dira, mozioak eta interpelazioak, kontu bixi horiek egin ostean, helduko da, lehenbiziko mozioa alderdi politikoen partetik, PPek zehazki, Getxoko alkatearen dimisioa eskatuko du. Eta, une horretara gerturatzen garenean, bat egingo dugu Getxorekin. Baina lehenik eta behin, gaurkotasuneko bestelako kontu aski garrantzitsu bat jorratzea gustatuko litzaiguke, txertoak izan direlako albiste esanguratsu, azken ordu hauetan, zehazki osasun sailak iraungitako txertoen banaketari buruzko azalpenak eman arren, zalantza eta galdera berriak piztu dira orain. Alberto Martínez sailburuak esan du, akatse larria izan dela, bereziki Osakidetzako 13 esietatik 12 banatu direlako iraungiak zeuden txertoak. Edabideen aurrean Alberto Martínezek onartu du akatsa larria izan dela eta barkamena eskatu die eragindako familiei. Ikerketa abiatuko dute, gertatutakoa argitu eta arazoa ze puntutan jakin den ebazteko. Lore Bilbao Osakidetzako zuzendaria da. Pizkat harrigarria izan zen ez gertatzea leku bakar batean, baizik eta leku gehiagotan, eta hori ondo aztertu behar dugu. Dosia pazientearen gana heldu aurretik 5 kontroleko bidea izan da, banatzailearen biltegia, txertoak jasotzen dituzten osasun zentroak edota txertoak banatu dituzten 50 bat erizain. Guzti hauek iraungitze data begiratu behar zutela esan du. Bigarren zalantza osasun sailari dagokio, Ser Irratikatean Alberto Martínez sailburuak onartu zuen Errenteriako osasun zentro batean urtarrilaren 15ean piztu zela alerta. 2 egunetan jakin zuten iraungitako txertoa beste leku gehiago banatu zutela. Nos comunicó una enfermera de un centro de salud de la Rentería de Izquieta diciéndonos que efectivamente había una vacuna caducada. En ese momento entendíamos que estaba localizado a ese centro, que había habido un stock que no se había controlado. Inmediatamente iniciamos los procedimientos internos. Nos dimos cuenta a los pocos días, a los 2-3 días, que el lote se estaba distribuido en más sitios. Iraungitako txertoaren berri urtarrilaren 15ean izan arren urtarrilaren 27an hasi zen osasun saila iraungitako txertoen berri ematen hau jaso zuten pazientei. Ez da, ausazko eguna hau, asteazken horretan EH Bilduk aferari buruzko galderak erregistratu zituen Eusko Legebiltzarrean ostera etorri dira osasun sailaren azalpen publikoak. Martínez sailburuak kexa adierazi du Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak gertatutakoaren berri eman duelako. Han preferido crear desasosiego en vez de contribuir a la tranquilidad y además de decir que ha estado manipulando incluso la conversación. EH Bilduko legebiltzarkideak EITB-en jakinarazi du pena sentitzen duela kritika hauen aurrean. Son unas declaraciones y una respuesta triste y desafortunada. Aquí el único que tiene el problema es el consejero y la consejería con la transparencia y la gestión. Lo que genera incertidumbre, miedo, desasosiego es la falta de transparencia.
Goiz honetako gara unkari hartzen baldin baduzue, bertan Iñaki Iriondo lankideak egindako analisian galdera ezberdin batzuk planteatzen dira, akaso, esanguratsuena izan daiteke, nola izan den hau posible, guretzat zailagoa da erantzuteko, baina komunikazioaren profesionalak garen aldetikan, agian errezago erantzun dezakegun galdera da, ea noiz eman naizen, honen berri, Alaia, zer iruditzen zaizu? Bai, sailburuak onartu du akats larria izan dela, eta, esan zuten ondorio negatiborik ez ekarrela iraungitako txerto horiek jartzeak, baina, benetan larria izan zitekeen. Eta, claro, orain publiko egin beharko dute, eta azaldu beharko dute nolako kontrolak egiten diren, eta nolako nola egiten diren kontrol horiek, eta nola izan den posible iraungitako txertoak hainbeste ezitan banatzea, ez? Baina, ikusita publiko egin den une hau, zakit berandu izan dute den, baina, orain publiko egin dela txertoen kontu hau, ez dakit hori gehiago azalduko duten, edo bakarrik geratuko ote diren sailburuak eman berri dituen adierazpen hauetan eta barkamen eskatze honetan, baina ikusi beharko da zer nolako azalpenak ematen dituzten hemendik aurrera gai honi buruz. Martxelo. Gaia larria da, ez? Eta ezin dezakegu esan, arazo bat konpontzeko edo akats bat konpontzeko askar ibili direnik, ez? Are da gutxiago. Nahiko motel ibili dira eta hainbat egun pasa dira, gertakaria edo gertatutakoa jakin zutenetik, informazioa zabaldu duten erarte, ez? Eta azalpenak ere, ni uste nahiko ilunak direla, ez? Ez dakago argi zergatikan eman zan, eta badirudi, hori, hainbat egun pasatu da gero eta informazioa eskasa izatea, ikusten dugu gestio komunikatiboa behintzat ez dela osona izan. Honekin batera ni uste nabarmentu beharko genukela behin eta berriz esaten dugun gauza bat, osasun publikoa ongizate estatuaren oinarrietako bat dela, eta zoritxarrez behin eta berriz entzunten ditugu osakidetzaren inguruan horrelako arazoak edo gestio akatsak edo bar luze bat ematen direla, ez? Eta horri ni uste ez dela ona azkenean, guztiok defendatu beharko genuke sistema publiko bat indartzeko, ez? Eta batez ere ni uste ere ez dela astu behar, txerto eta ari garela, askoetan txertoen inguruan arazoak edo polemikak sortzen direla, eta txertoen alde egitean ni uste ere bere biziko garrantzia duela modu preventibo batean, orain sarampiona berriro ere agertzen ari dela jakin izan berri dugu, eta ni uste txertoen sistema egoki bat horrelako gaitzei aurre egiteko ezinbestekoa dela, eta batez ere aurrein inguruan ari garenean are larriago da arazoa. Ez ni uste honek edo zoritxarrez eragin dezakena da, gurasoen artean txertaketaren beharra ere zalantzan jartzea. Eta hori izango litzateke behar bada arazo honen ondoriorik larriena. Ez azken finean, osasun sistema publikoak bere garrantzia edo bere ospea galtzea, eta ni uste zoritxarrez geroz eta gehiago entzuten ditugu horrelako arazoak ematen direla, eta txertaketa bera ere zalantzan jartzean uste ere nahiko kezkagarria izango litzatekeela hori ondorio bat izango balitz. Bizeko 10 gutxi, bat egingo dugu Getxorekin, ea zertan dabiltzan orain? La urgencia se debatirá previamente. Ahora. Es decir, debe estar justificada y luego se debate. No. Justificada tendrá que estar por escrito. Ahora, no. O sea, todas las mociones de urgencia que hemos metido la oposición siempre llevan un parrafito que es pero no porque el ROM motivo no lo de dice. la urgencia. ¿En qué artículo del ROM? Ematen du. Eguneko lehenengo eztabaidarekin hasi direla, lehen aipatu dugun eguneko gai ordena hori atzo inprimatu nuena zen, baina ematen du eguneko gai ordena aldatu egin dutela urgentziaz, eta une honetan Elkarrekin Podemoseko ordezkaria eztabaidan ari da idazkariarekin eta guzti. La redacción del artículo es clara.
Y no hay ninguna duda que es así. Ahora, lo importante es que el autor alegue y justifique la urgencia, que es lo que se va a hacer ahora. En el caso de la moción que has presentado tú de urgencia, también lo vas a justificar ahora. Que lo hayas hecho en el escrito no añade nada más, o sea, las propuestas que se van a, las daciones de cuenta que se van a someter hoy a la urgencia, se van a justificar en este momento, como dice el artículo 9 del ROM. Su autor habrá de alegar y justificar la urgencia del caso. Y lo va a hacer ahora. No, es que es una interpretación, o sea, no hay interpretaciones posibles, el artículo es claro. Pero insisto, el documento en ningún momento pide la tramitación ni motiva la... Tentsioa nabarmen prozedura bera ere eztabaidagai. Xabier Benito ari baita justifikatzen berak aurkezturiko mozioa urgentziazkoa dela. Ikusiko dugu nolako garapena duen, baina xehetasun gisa esango dugu gaurkoan udalbatzan daudela bertara publiko gisa Imanol Landa, Getxoko alkate hoia izandako, eta baitaren horreta Jose Luis Bilbao, Getxoko Eusko Alderdi Jeltzalean oraindikan eragina baduen pertsona bat, garaian Bizkaiko aldun nagusia izan zen. Orain hartu du hitza Amaia Agirre alkateak. Lehenengo ebazpenan urgentzia justifikatzeko Ozio Andreari. Eskerrik asko, alkate Andrea, pues está claro. Bueno, la urgencia de este punto viene motivada pues por la premura temporal existente, ya que cuando se cerró el orden del día del pleno, de este pleno de hoy, no fue posible incluirlo. Los hechos a los que se refiere este punto, hechos acaecidos que todos conocemos, se han producido con posterioridad al cierre del orden del día y con el objetivo de garantizar la mayor transparencia e inmediatez, se consideran necesarios dar cuenta de los mismos en este pleno. Bien, izango litzateke Baina nire Ozio Jeltzaleak azaldu du, mozioa da aurkeztu zenerako, eguneko ordena itxia zela, baina gogora ekarriko dugu gaurko honetan zer gerta daitekeen, ze PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek Getxoko udaleko oposizio osoak Amaia Agirre alkatearen dimisio eskatuko du gaur dagoeneko abian den udalbatzan. Partidu Popularrak eta Elkarrekin Podemosek dimisioa eskatzen duten mozioak aurkeztu ostean, EH Bilduk berretsi du udal gobernua gestora batek zuzendu beharko lukeela. Mikel Bildosola. Proposamena izango da udal gestora bat sortzea, zeinetan alderdi guztia parte hartuko dugun. Uste dugulako horrela, behintzat, hemendik eta legegintzaldia bukatu arte, lortuko dela edo saiatuko gara lortzen transparentziaz lan egitea eta erantzutea egoera honetan gehien afektatuta dagoen alderdiari, hau da herriari. Amaia Agirrek urte eta erdi honetan jokatu duen paperari dagokionez, alkateak legitimitate nahikorik ez duela uste du EH Bilduk. Ikusita alkateak prozesu guzti honetan bere zilegitasuna guztiz galdu duela, ez du lidergorik izan, gaineratu behar dugu informazioa eskutatu digula prozesu guzti honetan eta trabak jarri dizkigula, puntu horretan esan behar dugu alkateak dimititu behar duela. Esanguratsua izango da dimisio eskaeraren bozketaren emaitza zein izango den udal gobernuaren parte diren EAJak eta PSek 9 eta 3 hautetsi dauzkate. Oposizioko parte diren EH Bildu, PP eta Elkarrekin Podemosek 6 eta 1 urren ez urren. Ondorioz oposizioak 15 botoko gehiengoa izan dezake, zalantza handiagoa dago ezezkoen bueltan. Jauregitxo auzian inputaturiko 3 zinegotzi jeltzaleak kargugabetuak daude eta gaurko udalbatzan berretxiko da erabakia. Edozein kasutan dimisio eskaerak gehiengoa izan arren Amaia Agirrek ez du zertan dimisioa aurkeztu beharko, horretarako oposizioko alderdiek zentsura mozioa aurkeztu beharko lukete ordezko hautagai batekin. Berriro egingo dugu bat Getxoko udalbatzen aretoarekin. De los y las concejalas imputadas y esa dimisión ya se ha dado, porque un cargo público la dimisión se hace efectiva en el momento que comunica eso mediante el registro. La dación de cuenta posterior o la toma de conocimiento es un procedimiento formal posterior que hay que hacerlo, pero en ningún caso es de urgencia. Es decir, esto se puede tramitar en el próximo pleno, como se ha hecho habitualmente con las renuncias de concejales. Es decir, cuando ha habido una denuncia
una renuncia de un concejal después del orden del día del Pleno, la toma en consideración ha ido al Pleno siguiente. Y eso siempre ha sido así, por lo tanto, yo sí voy a votar en contra de la urgencia, porque la única urgencia que hay es la que tenéis desde el equipo de gobierno para agilizar esto y que el reemplazo de los concejales... Beno, badirudi arazoa bozketari dagokiola, ze aipatu dugu, Zaloak ederki azaldu du berriki zer gertatzen den. 3 zinegotzi inputatuek dimisio aurkeztu dute, hauen berri noiz emango ote den da, orain jokoan egongo dena, horrek zerikusia izango duelako, gaur burutzen duten edozein bozketan, edo eta baita ere, Amaia Agirreren dimisioaren bozketaren bertan, oso ezberdina izango da, edo jakina dena da, dimisioaren alde, edo 15 boto egongo direla, ezberdina dena da, ea, Amaia Agirrek aldeko 9 boto edo aldeko 12 boto izango dituen. Zakit, arrotasun puntu bat ere bada hori, Martxelo? Bai, azkenean, ni uste, afera honek, zugarrizko kalte eragiten ari diola Getxoko EAJ-ari, eta, orokorrean behar bada Bizkaiko EAJ-ari eta EAJ-ari orokorrean. Ez azken finean Getxoko udala oso simbolikoa da ere EAJ-arentzat, eta Bizkaian ere, bere biziko garrantzia duen udala dalako. Egia da ere Palazete edo Jauregitxoaren aferan, hor ere agerian gelditu direla alkatea eta dimititutako zinegotzien arteko liskarrak ere izan zirela, EAJ-aren barnean, Getxoko EAJ-aren barnean hor bat zegoela, boterearen bila, olako liskar bat, azkenean ere, honek erakusten duena, Getxo bezalako udal bat gobernatzen jarraitzeko, momentu batean oso ahul dagoela EAJ, eta hori da, oposizioak aprobetxatzen ari dana une hauetan. Ni uste ere, behar bala, aipatu du Zaloak ere, baina ni uste ere berebiziko garrantzia duela, gaur bozkatzen den deklarazioa erabat deklaratiboa dela, dimisioa eskatzen dela, baina alkatearen esku dago dimititzea. Naiz eta deklarazioa onartu, ala ez, alkatearen esku dago kargua guztea. Beste aukera bat izango litzateke, hori, zentzura mozio bat orkestea, Iruñan egintzan moduan adibidez, baina honetan ere ikusi beharko genuke akordio bitxi bat, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, elkarrekin aritu beharko ziren bozketa horretan, alkate alternatibo bat jartzeko, PP-koa edo EH Bildukoa izango litzatekena, eta ni uste hori nahiko komplikatua izango litzatekela. Beraz, mai gainean jarri da ere, gestora bat izendatzea, hauteskundeak arte Getxoko udala gobernatzeko, hori ere beste aukera bat izango litzateke, baina nahiko komplikatua dirudi ere momentu batean, suposatzen dute EAJak karguari eutsiko diola, edo hori izango dela bere asmoa, baina honek ere, egoneza eta krisia areagotzea suposatuko luke Getxoko udalean, baina ikusi beharko dugu, egia da, dena nahiko rokanboleskoa edo nahiko konfusua izan ditekela, baina gerian gelditu dana, krisi honek eragin duena izan dela, ustelkeri kasu bat, zinegotzi batzuek bere onura pertsonalerako erabili dutela kargua, eta horrek, suposatzen da, kostu politiko bat ere izan beharko lukela EAJ-arentzat Getxon, eta hau da mai gainean dagoen une hauetan. Ibon Rodríguez Larrinaga, EH Bilduko zinegotziak dauka hitzaren. Gobernuaren egoera nahiko latza delako eta hori ahalik eta azkarren konpondu beharko delako. Beraz, como decía, la urgencia está justificada porque cuando se conoció el levantamiento del sumario por parte del juzgado estaba cerrado el plazo de presentación de mociones, era un asunto que a nuestro entender requería de un análisis sosegado y no andar deprisa y corriendo, y ahí está la urgencia, y luego evidentemente también la situación que vive este ayuntamiento y su gestión. Urgentziazko bozketa argudiatzen, Alaia, zure ikuspuntua ere ezagutu nahi dugu? Bai, argi dago gai honekin Getxoko EAJ, krisi aldi batean sartu dela, eta guztiz kaltegarria izan dela alderdiarentzat, bai udal gobernuarentzat eta baita alderdiarentzat. Aipatu dugu, alkatearen dimisioa eskatuko dutela oposizioko
alderdiek, baina alkatearen eskuetan dago erabaki hori hartzea, ala ez. Eta, bueno, nik uste dute, beste argudio batzuk emanda eta esan ez, zinegotziak kargua utzi zutela argudiatuta, ez duela alkate kargua utziko, eta ikusi beharko da, gero, beste oposizioko alderdiek zentsura mozio bate aurkeztuko duten ala gaia bere horretan geratuko den, ez dut uste bere horretan geratuko denik, eztabaida areagotuko da, eta ikusiko dugu, azkenean igual eztabaida asko luzatzen bada, alderdiaren onurarako, alkateak kargua utziko du, bakarrik, bere irudia ongi mantentzeko edo hobetzen saiatzeko bintzat. Berriro egingo dugu bat Getxorekin, Amaia Agirre da bilitza egiten uneetan. Bai, beraz, azalduko duzuen zuen mozioa, azaldu nahi zenuen. A ver, yo puedo explicar de qué consiste la moción, pero... Eta orain azaldu behar omen du, Elkarrekin Podemoseko Xabier Benito mozio ikusten da, Xabier Benito gaurkoan indartxu, joan dela udal batzara eta azaldu beharra du bere urgentziazko mozio hori. Luego se va a votar conjunto o se debate. Yo estoy perdido, la verdad. O sea, podemos seguir el procedimiento. Se está votando por partes, pero claro, como teníamos, digamos, dos bloques por separado, uno eran daciones de cuenta y otros eran las mociones, lo hemos querido, decirlas conjuntamente, sin más. No hemos hecho nada raro. ¿Sí? Yo entiendo que no se pueden tramitar los puntos conjuntamente, salvo que se diga antes. Vamos a votar una y luego vamos a votar la otra, estése tranquilo. A ver, yo he respondido a la motivación de H. Bildu. Batek gustuko baditu udalbatzak eta hauen jarraipena egitea, esan behar da, une hau deigarria dela, harrigarria ez esatearren. Ze orain dauden elementua da antolakuntza eta kontuak. Eta normalean hauek nahiko soilak izaten dira. Lasaitasunez bozkatzen diren kontuak dira, eta zehaztuko ditugu zeintzuk diren. Hainbat ebazpenen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldaraztea, eta baita kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea, eta baita finantza iraunkortasunaren 2026 zenbakidun txostenaren berri ematea. Egia da, finantzaketak beti ere badirela elementu sensibleagoa, baina normalean hauek tramite lasaiak izaten dira. Aipatzen dena da udalbatzak honen jakitun dela, eta baietz aurrera egiteko pausotxo tramite burokratiboa bat dela, baina honek dena testu ingurua gora beran da Getxon, eta eztabaidan dabiltza honein. Bai. Eztabaidan bozketan dabiltza zehatzen esan da. Beraz, hor gelditzen da, 18. puntu bezala. Vale. Presentamos una moción de... Presentamos esta moción de urgencia, como luego entraremos más en detalle, pero tras los registros policiales de la semana pasada, el Ayuntamiento se encuentra en una situación delicada. A ello se le suman las declaraciones por parte de Alcaldía diciendo que se va a mostrar colaboración, de haber actuado con firmeza y que no constaba ninguna irregularidad. Esto ya lo hace más delicado aún si cabe. Tras las imputaciones y dimisiones y nuevas declaraciones en ese sentido, consideramos que la situación se vuelve insostenible. La imagen de nuestro municipio ha sido muy lamentable en esta última semana, especialmente. Por ello presentamos esta moción para evitar males mayores y que se tramite con urgencia en este tiempo para que esa situación no siga empeorando tal y como lo está haciendo. Ondo. Orain zure mozioa, zuek sartutako mozioa, Elkarrekin Podemosek sartutako mozioa, gelditzen da 19. puntu bezala. Leheno aipatu dudan bezala, puntu bat eta bestea. Azkeneko atalean. Orain urgentzia bozkatuko dugu, onartzen bada. Aldeko bozkak, urgentziaren aldeko bozkak, hau batez onartua. Bai? Ez da? Aurrera egingo dugu.
Beno, eta orain urrengo puntura jarraituko dute, ikusi da, luzatu egin dela udalbatzaren aurrikuspena, zehazki, 13 puntuko mozioa, 13 puntuko udalbatza genuelako, baina orain 19 ere heldu gera, eta ez dakit, labur eta azkar, 2 minutu gelditzen zaizkigula amaitzeko. Uste duzue, Amaia Agirrek gaurkoanen ostean dimisioa aurkeztuko duenik, Araia? Ez dut uste aurkeztuko duenik, gainera ikusita, orain entzuten ari garen hitzarteetan, daukaten tentsioa, beraien artean daukaten tentsioa, beraz, desadostasun hori ikusita ez dut uste alkateak dimisioak aurkeztuko duenik gaur pentsat. Martxelo? Ere gotortuko dala, postuan, azkenean uste AJak ez dula onartu nahi ustelkeri kasua dagala esku artean, eta azkenean getxoko udala orain arte bezala gobernatzen jarraitu nahi duela, nahizetan uste hori nahiko zaila izango zaiola, eta baina uste azkenean botereari eusteko asmoa izango dutela, eta dena den gaur ikusiko dugu, baina ez dut uste dimisiorik aurkeztuko dunik bere kabuz. Entzungo dugu, une honetan, zertan dabiltzan gaitxaldean? Ebazpena, 6.000 euroko zenbatekoarekin. Kreditu gehigarria, 2008ko eta 8. iragintza arloko 2. kapituluko. Hainbat ebazpenen berri ematen dabiltza, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldaraziko dela esanaz. 30 segundu besterik ez zaizkigu gelditzen, gaurkoa amaitzeko, adi izango gera, ondorengo orduetan zer gertatzen den, zer esaten den getxon, interesa ukaezina baita. Martxelo Diaz eta Alaia Sierra, mila esker goizonetan gurekin egoteatik. Zuei, ondo izan. Agur, bai. Goizeko 10 dira, Durangoko San Agustin kulturgunean egingo du Harrera Elkarteak bere urteroko batzar nagusia larunbat honetan, 5.000 baietz kanpainaren garapen azalduko dute besteak beste. Itxaso Leon, egunon? Egunon, egunon entzule guztiei. Euskal Herrian espetxea, erbestea edota deportazioa pairatu duten emakume zein gizonezkoen gizarteratzean laguntzeko elkarteak aurreratu duenez, batzar horretan 2025 urtean zehar buruturiko lan ildo nagusien berri emango da, ala nola 5.000 baietz kanpaina non elkarteak bazkide kopuru hori izateko helburua ezarri zuen. Horrekin batera, ohi bezala urteko kontuak bozkatu eta abian den 2026 urte honetan burutu nahi diren egitasmo berriak aurkeztuko dira. Azpimarratzekoak izango dira, epe ertain luzera begira elkarteak izango dituen beharrak aurre ikusteko martxan jarri nahi duen ildoa Harrerak zehaztu duenez. Honez guztiaz gain, Ipar Irlandako Koiste elkartearekin abiatutako elkarlanaren eta Nazio Batuen erakundearen baitan giza eskubideen behatokiarekin batera emandako lanaren berri emango da Durangoko batzarrean. Eta iazko erdialdean Nafarroako 21 udalerri merkatu tentsionatuko eremu izendatu zituztenetik alokairuaren prezioa 8,6 jaitsi da udalerri hoietan. Ez da hala gertatu eskaintzarekin egonkor mantendu baita 2025ean. Urte horretan guztira 4.202 kontratu formalizatu dira, aurreko ekitaldiko 4.176 kontratuen aldean. Hala adierazi du ostegun goizean Begoña Alfaro hirugarren lehendakari orde eta Nafarroako gobernuko etxebizitza, gazteria eta migrazio politiketako kontseilariak. Foru erkidegoan alokairuaren prezioek izan duten bilakaeraren berri eman du, joan den uztailaren 30ean 21 udalerritan alokairuko prezioen muga indarrean jarri zenetik. Azaldu duenez eta Nafarroako alokairu kontratuen erregistroko datuen arabera, etxebizitza merkatu tentsionatuko zona izendutako 21 udalerrietan alokairuaren prezioa 8,6 jaitsi da 2025eko laugarren hiruhilekoan. Eta bigarren hiruhilekoan batez beste 849,3 euroko alokairua izatetik laugarrenean 775,9 eurokoa izatera igaro da. Eta beste kontu bat, euskara entzungai izan da berriz asteazken gabonetan Espainiar Telebista Publikoaren lehen katean emititzen den La Revuelta saioan. Oraingo honetan Euskal Herrian 1989 urtetik aski ezaguna den kantua eskaini dute. Aitor Mena, ertzainak taldeak asmatua eta geroztik bertsio asko eragin dituena, erritmo oso ezberdinetan.
Abestiak duen oihartzuna biderkatu da azken boladan, eta nazioartera ere iritsi da Lauda Ruiz de Azua Barakaldarrak zuzendutako Los Domingos film arrakastatsuaren bukaeran agertzen delako abesbatza baten eskutik. Gazte abesbatza hori izan da zuzen ere La Revuelta saioan abestia kantatu duena. Oso kritika onak jaso ditu interpretazioak sare sozialetan. Bide batez, entzule ugarik bihotzez eskertu du euskarari eta gainerako hizkuntza gutxituei saio honetan lekua egitea, izan ere aurretik arreta handia eragin zuten beste bi emanaldik euskal hizkuntzan. Izarorenak Xorieri interpretatuz eta Zetakenak Aralarko Damarekin. Azken hau gainera iazko euskararen nazioarteko egunean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideetan arreta eskatu behar dugu, gaure trafiko eraginak espero baitira Bilbo eta Gasteiz inguruetan traktoren kontzentrazioa dela eta bestalde eguraldiari dagokionez gaurkoan epelagoa izango dugu, baina nahasitik dator berriro ere. Berriz ere goizean barnealdetik barrena fronte bat sartuko da eta lurralde osoan baina bereziki hegoaldean euri pixka bat utziko duela espero da. Eguerditik aurrera pixkanaka atertzeko joera hartuko du, baina gehixeago kostatuko zaio iparrekialdean. Azken orduetan litekeena da mendebaldetik barrena berriro ere euritara jotzea. Hego mendebaldeko haizeak zakar jotzen jarraituko du gainera eta amaitzeko temperaturek nabarmen egingo dute gora bereziki ipar partean. Hori ostegun honetan eguraldiari dagokionez espero dezakeguna. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pei. Eta Jon aurretik beti bezala agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egun hon? Egunon, Pei. Bueno, ez dakit, agian pixkat hater jarriko naiz, baina aipatu berri dugu orain, Aitormena abestia kantatu dutela La Revueltan, eta ez dakit, abeslari gutxi etxi gabe, osongi abestu dutelako, baina ez gabiltza honi buruzko gehiagizko arrabotxa eginez esaterako jakinez, zuek asteazkenera dauzuela esaterako musikari bat zuzenean edo hemen naiz musika daukagula, eta ez dakit. Sentimendu kontrajarriak esan nuke. Pixkate, nik hortik ez dute inbeste hartu, zorionez adinak egoa pixka bat sendatzen laguntzen du, eta nik ez dut konparatiba hori edo zea hori egiten ez gukau egiten dugu eta eurek bestea. Egia da batzutan hain mainstream, hain pop, hain ez dakit, axolagabekeritik modan jartzen diren joera hauek, pixka sortzen didatela alako zerbait, baina bestalde iruditzen zaitere, euskal kultura Espainiar estatuan nolabait kokatzeko ere balio dutela, ez orduan, ez dakit pixka bat kontrako sentsazioa dauzkator, ez dakit oso ondo nondik tira. Oiorizuk? Giroa ikusita nolakoa den, ez? Eskuin muturraren gorakadarekin eta, ez zait, bat ere gaizki iruditzen, hori da, ez? Espainiako telebista publikoan, euskera entzutea. Gehiago gustatu zaizkit, ez dakit, Peioren elkarrizketa edo Izarorena, Aitormena bakarrik entzutea baino, ez? Baino, aizuztakit, niri ez zait gaizki iruditzen, holako tarte bat eskaintzea. Nahi pitin bat hater jarri naiz, onartuko diaz hori. Baina, pelikularekiko ere haterra zera? Los Domingosekiko haterra zera? Hori beste gauza bada. Baina ez, horla... Ni pelikularekin pixkati igual, bai, epegi. Esaten nuen gehiago, jazuera horri ematen zaion arrabotxa. Bai, badago pixkat, herri zapalduaren honetan, herri zapaltzailean pixka bat progresistagoa den giro batean euskal kulturari alako leku bat egin eta bapatean denoi kaltzontzioak lurrea erortzen zaizkigunaren hori. Hori da, eta folklorizazio puntu bat ere aldela egon. Eta kasu honetan Goiuri dion bezala, ustut bereziki. Ze Izarok eta Peiok, euskaratik eta euskaraz eta sortzeko, Izaroren kasuan elebidu, baina badago hor beste militantzia bat, kasu honetan egia da gertatzen zaidala, suertatzen zaidala pixka bat, Aitormena izan dela anekdota txiki bat hor, ez, nolabait, da pixkat horrek egiten du zuk aipatzen zenun hori, ez pixkat folklorizatu. Tertulia txiki egin dugu, lehenbiz, azteko, eta jakin dugu nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan. Itzein behar dugu, La Revueltan Aitormena kantatu dutela, ez...
Herri zamutzen hori. Hemen ari ginen bestalde, Pelli, hau beste egun baterako, baina Aitormena kantuaren esanahia, zor badago esanai pixkate, bueno, ustezko bat, egiazkoa, erromantikoago ote dan, narkotikoago ote dan, eta hor ari ginen hemen mikrotik kanpo, baina beste baterako utziko dugu hori, gaur ez du Aitormenaren inguruan ari eitzingo. Ez gaur beste kontu batzuk, Isabel Agirresarobe etorriko da, Usurbilen inauteri pertsonaia sortu da, eta ongi etorria prestatu diote, eta inauterien inguruan aritzeko aitzakia emango digu. Horrez gain, Loa eta Laia marrazki bizidunen laugarren denboraldia estrainatu berri dute, ez euskeraz sortutakoa eta familia guztiarentzat, eta laugarren denboraldi honen berezitasunen inguruan arituko gara, ze musikatik jo dute oraingo honetan, eta Jokin Telleria margolariarekin ere ariko gara, baina bere bilbideara aipatuko dugu, baina bereziki gaur Aterpe tabernaren itxieraren inguruan ariko gara. Eta Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskaraz zeragileko kidere gurean izango da, larun baterako Baionan deitu duten manifestazioaren inguruan, eta pixket, testu inguruare ematen saiatuko gara gaiaren inguruan, labauzipetu eta tira, honen inguruko hausnarketa, babesa, desobedientzia zibila, kontzeptu hauek ere martxan izango ditugu. Osongi, adi egongo era beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Pelli. Eta gure partetik besterik ez esan berrekoak esan da, joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Goiuri eta egunon Mai. Egunon entzuleok, egunon Mai, Inigo, Okume taula ekarri duzu Mai? Bai, egunon ekipo, Okume taula eta tuper